hola. Bueno, Ancheco parecido. Ancheco... ¡Bai, norda! Bueno, Bowseranik ekarri dudana jolasteko. Eta orduan zuek ez duzue zer ekarri. Ez, bai, zu zer ekarri duzu? Pilota eta patinetea oso ondo babadugu, a ber, nire rautza frigitua, zure eta pilota zat zure patinetea, eta zuen zer ekarri hori ez da jolasteko. Hori da, ladi jartzeko. Bai. Ei, badakit, etxera joango naiz, eta ekarriko ditut jostailuak. Denontzat, ados! Ados! Vale, nor nahi du pilota handia holan hemen plazan. Oso ondo, be. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Bat, bi, hiru, lau. Zuba duzu. Oso ondo, ba, lau pilota oso ondo, bat, bi, hiru, lau. Eta nor nahi du, kamioi bat holan handia, polita. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Eta zuzen nahi duzu? Ez dakizu. Pentsat eta eskatu, nor nahi du jate bat holan handia. Eta nik ere bai, baina ez daukat. Jate, baina zer da hori. Venga, ba, joango naiz. Zu baduzu jatea? Ba, ekarri guretzat. Zu bai, ekarri. Venga, joango naiz eta ekarriko ditut pilotak. Eta bebai ekarriko ditu...